Espirituan bazen zenbat bertso, oraio den guztia ez zera itustu. Zertaz dudan solasa emazue kasu, esplikatuko baitut hau bezain justu. Zar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzaren astu, gorputza beraztu. Oraino gazte banintz banuke bostu. Zar gazten arteko hau da parabola, zuzen esplikatzia hainbat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkar du odola. Zar ez da hola iragan denbora, etortzen gogora ta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar arbola. Eguna badoazi, egunen ondotik, ez dira gariduri joaiten argatik. Atzo eguzkiaren dira zerutik, egun obela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik hasi da gogotik, etorien artetik hortakotz badakit. Erituko naizera bustiz geroztik.
Ies betea zilegi balitz, nunai balego bakean. Ies nintzake etxe ertzeko lo, redien mai